Ondarroako itxasertzeko kresalaren zipristina eta orduko nera bebiren hizkuntzarekiko grina. Horra historiaren tzinpartak gero zuonen ardatze gina. Artu instrumentu bina, emon ikutu ezbardina. Gau hartan hazi eben bidea, nekez alzan imagina. Kerau bandaren zorkuntza izan zan, euskerazko maite mina. Kerau bandaren zorkuntza izan zan, euskerazko maite mina. Ta Ondarrutik Barambioaldera, ardatza izanik euskera. Geure kuadrilla handitu jakun, ta pasabitik bostera. Emon korozo suertatu jakun, baserriko atmosfera. Izan euskal ikuskera, taildugu gan sinistera. 2010a eskuadroia albiste da. Ta urten gendun mundura ortozik, geure historia abestera. Ta urten gendun mundura ortozik, geure historia abestera.